Leiko bestak eta bertso saioa beste urte batez. Beste urte batez ikerriak eta garri hartu gaiak, baina beste urte batez nahitu dauzet. Sentitzen. Bueno, ala ere, lasai egoteko gongo daude. Ze etorretako bertsolarikin, seguro daude, ordu terdi orta laurden inguru, oso ona pasabituela, bai? Zure laguntza beharko dugu hortako, beraz, txalo batzukin, eskuntza balizan, txalo gotzeko garaian, eta agurtuko diteu, una editoriaga, Andrés Castaños, Mikel Artoa, eta Maia Beltrán. Agur da. Lehenik gabon guztieri, gero jarraituta segi, ohituradun saio honen, jarraipena izan bedi, fikzio edo alegi, ongi etorri alegi. Gabon alegitarrak gaur gure konpaini, festetako saioa gure zeremoni, batzutan sakontasun bestetan ironi, ea balortzen degun txispata harmoni, brillo pixkat ematen zinez arroni, brillo pixkat ematen zinez arroni. Aste azkenez hasita, festan iruzpalau egun, zagi ardotik angatoz, bertsotarako lau lagun. Zinezarrean izanagatik, serio ezin da jardun, ia kanpoko festa giroa, barrura ekartzen dugu. Badago festa alternatibo, festa ofizialta zera. Gabon alegi gure ustez nun nahi egokian zera. Santuta santak goratzen gabiltz, herri batetik bestera. Ta eliz giroko areto ontan ere moldatuko gera. Bueno, ahora gogatzea. Hasteko etorri Unai eta Mikel, eta aitortu gara dizuet, dena aipatu dut Ikerren ordezko zea, baina, bueno, gaiak jartzerako Iker eta Alex Goikotxea eta Iker Iriarte eta Elkarren artean jarrituko la gaiak, eta ez da eskusa modukoa, baina. Bueno, kontua da, gaia jartzen pentsatuen hasi ginean, norbaitek esan zula, bueno, eta Kataluniai buruz gai bat jarri beharko jo, eta pentsatzen hasi ginen nola planteatu Kataluniako gaia. Eta orduan norbaitek esan zuen, eta Euskal Herriaz jarri beharko dugu zerbait. Edo bakarrik kantatzen dugu itxaropena, edo pixka bat zerbait pizten digun ingurua. Edo hemengo arazorik ez dagoia, edo konponduta dago dena, edo zer. Kataluniara jaurti duzu, hor lehenengo begirada,
galdetzen duzu arutz begira, hipnotizaugaren jada. Urriaren bata daukatean, ta ezain justu dia da, gu San Miguelen biharamuna, pasatzen egongo gara. Anta hemen ere egoera sarri, izan da horren bortitza. Geronek jarri nahiagatikan, geure bidean baldintza. Ormaiztegiko zakurrarena, ein digute hor da giltza. Lehen aurretik indoa zenta, orain atzetik gabiltza. Nonbait lehenago beraiek zeuden, gurekin linuraturik. Ez dut ukatzen bai neuri ere, hain bidia sorturik. Baina ikusten dut Euskal Herria, portuan ainguraturik, esan dezagun argita garbi, ez dago herri proiekturik. Naiz proiektua izan liteken, gure herrian ukendu. Lehengo historia izan liteke, behar degunan zimendu. Gure hizkuntza ere sarritan, digute Espainetik kendu. Nahiago nuke gauza batzutan, hangoen antza bagendu. Punto eusa lortu dugulako, ez daukagu puntu kata. Urteak dira handabiltzala, ideia batik tiraka. Ta hizkuntzari buruz zer esan ba, dugu problema galanta. Ara begira eta bien bitarte, txantxangorriaren kaka. Txantxangorriak herri honetan, ez du nahi aina arkupe. Bizi izanak gaude gaur arte, nahiko borroka da sute. Lehen esan dezuta aizu unai ala pentsatu dut neuke. Puntu eusa ez puntota parte, guk egin behar genuke. Bai baina hankara loturik hor, daukagu kriston harria. Ez dakigu nork eta zergatik,
nik, baina aspaldi jarria. Gertaera hau edo beste urte muga bat berria, ezote gara ari bihurtzen efemeriden herria. Hortikan ere zerbait behar da, ez da alperrik igaro. Oain katalanak joaten badira, Espainiatik harago. Lehen geratzeko arrazoi asko, eusken euskalakon nago. Taurrerantzean izango dugu, arrazoi bat gutxiago. Torri bezeriak, festa da zitzik behar dugu, baina serio xamak. Badago arazo edo sexu eraso inguruan da halako mamu bat festa bueltan, eta zuen biok anai arrebak zeate. Eta festara huergara ateratzeko grinaz zaudete. Kezkatuta ere bai, baina batez ere gozatzeko asmoz. Baina kezka hori gudasuen gan ere badago, eta Maialen, zuri esan dizuete, zurekin hitz egin nahi dutela festara joan aurretik. Biok zaudete Maialenen gelan prestatzen festara joateko. Orain artean igual izan da tabuan, hartu du aipatzeko kezkaren graduan. Zurekiko kezka hori ez da ontraduan, tapando zaldatzeko heldu da orduan, zure ikara eta nere amorrua. Gu etxe berbereko bi ume baikara, antza badaukagunak beira begitara. Beldurra eta morrua iruntzietara, jarri naizen ituzke nik ere baiara. Amorratzen hau baino badaukat ikara. Alarma hitzak heltzen dira belarrira, barruan lixeritu egin behar dira. Erasotzaile batek jartzen gaituztira, zu begira ezkerrera eta eskuira, eta ni zoritxarrez barrura begira. Ni defentsan nabilta zu autodefentsan, ezik eta berbera ez dugu guk izan. Ta gurasoen hitza aditzeko gizan, esan dizute asko edan ez zen ezan. Kontu zibiltzekorik ez
sarri horre jarri oinaiu estu, dena ez da prebenitu ta dena babestu, horretaraino ezin gintezke tolestu, eta arazo honek bide honik ez du, mutilok ez badugu hartzen gure esku. Ohartu bazerate zerbait da benepin, zuen gelditasunak orain arte zemin. Neskok sarri parranda behar dugu egin, ta etxera bueltako bideari ekin, gure baitan daukagun poliziarekin. Arriskua badela barut aditzea, baina ez dut nahiaren menpe bizitzea. Enuke nahiko zuere hortara biltzea, naiz agian gertatu inorkunkitzea, erantzun honena da normali biltzea. Ta seinale txarrena hori esan beharra, normaltasunik ez da hortxe dago marra. Baina jasaten badut eraso bakarra, naiz ez izan altsua, naiz ez izan arra, lasai aterako dut daukadan indarra. Etorri lauak hartu lasene. Gaia Mikeli jarriko diot, baina gero zuen kolaborazioa ere behar dut. Kontua da, Mikel, festa hasiera mobila gadutzen nuela. Eta, nahiko lasai egitza mobilik gabe, festa da. Festa bukatutako rekuperatu dezu. Mobilai begiratu eta konturatu zara 3 mezu dituzula. Hor zuen laguntza, bai? Orain entzuko dituzu mezuak, eta gero zuk erabaki zer egin da dezu, kasu egin mezuari edo ez, edo. Festak astera doaz Mikelta, lehenengo mezuan aupa, jakin dezazun bihotza daukat, ia irtetzear taupa, ta nahi bazenu gaua nirekin, Mikel pasatzea auta, jakizu baina mezutxonek kaduzidadea dauka. Nere gixara hau ere ez da, inoiz etxeratzen azkar, maitasunean hor bidali dit, hau inoiz ez da bilzakar, joane igual egingo nintzan, ta gerora egin negar,
Goizetan ez da gero damutu, leiken ezer egin behar. Vodafoneko langilea naiz, enaiz gutxitan saiatu, nahi alzenuke plan XL edo mobila aldatu. Tabernan ere wifia dugu, espazera konturatu. Konsejero bat berria ere bai, nahiko bazenu ligatu. Zuk erabaki laboietatik zein zerbitzu kontratatu. Patrikakoak hasieratik sortu izan dit nahiko gaitz. Vodafonetik deitzen didate, goizerota gauetan maiz. Baina oraingoan bera ez baino, ni bai ohartu naiz garaiz. Naizta festetan izanan agon, alkoholakin nahiko ekaitz. Mobila naita galdu nuela, oraintxe konturatu naiz. Kroketa pila eginda zauzkat, kilo bat bakailu pil-pil. Gazontziloak garbitu nizkin eta hiru dobletan bil. Noiz esan nuan festara noa, ama egon zaite tranquil. Lau egunetan ez aiz azaldu lotxagabian unabil. Lau egunetan ez aiz azaldu lotxagabian unabil. Parrandarako, gau pasarako, etxetikan nahiko doai. Atxaren antza nun lehenagotik ta ama ohartu da ai. Hiru egunez bate etxera, jungabe eindet nahiko jai. Mobilarena enaiz ohartu baino kantzontzilona bai. Mobilarena enaiz ohartu baino kantzontzilona A ver, etorri Maialen. 10 urteko umea zara Maialen. Eta gaur haiek, aitak, futbol partidu, goi mailako futbol partidu batera eraman zaitu. Kontua da, momentu batean konturatu zaretela, etxeko jokalari batek propio bere burua area barruan bota duela. Eta arbitroak, engainatu du arbitroa, eta arek penalti pitatu du. Jende guztia, parrez eta oiuka eta pozik dago. Baita zure aitare. Begira jarretzen. Aitari begira zaude, pozez. Gazteak dira gogotsu dabiltz, alderik alde jotasun, ta ezagutzen ez dedan gizon diferente bat zerazu. Beti gora beira jarrita, aita ituta naukazu, oiek txaloak
aste guzian beste kontuik ez. Lana, lana eta lana, neretzako zuk iluntzero, hortxe ordu erdi bana. Horregatik da algar handi hau, harrigarria zaidana. Area horrek beste alde bat du, denak dauka erdi bana. Ta zure pozan beste alde hori, ikusi nahi ez dena. Saltoka pozez oiuta biba, zure beso, zure zango, igual maizago egin beharko dugu, futbol zelaiera txango. Espresio hori izan ez dedin, bakarrik oraingo. Alako pete baldin bazaude, horralde txarrik ez dago. Buelta etxean espresatzea, hobea etzan izango. Torri Amets eta Mikel. Amets, zuk hainbeste maite duzun txakurra, txakurtegira eraman zenuen oporretara zindazela eta. Gaur oporretatik bueltatu, eta txakurrak ez du zurekin etorri nahi. Hemen pension kompleta zuten erakusten, telebista eta wifi eta danak zituzten, oain katea luzatu eta ez didazu eusten, beldur naiz ondoegi tratatu zaituzten. Ondo egin naiz eztan perreran ibiltzen, hain gaizki ere naute modu hontan zaintzen. Ez dut horren beste jan enago hain gizen, pentsa zure etxean nola bizi naizen. Ni ibizanen bilen mojito da kaina, txakurra hemen utzita noiz nahi txampaina. Oain ez tezu etorri nahi berriz alajaina, ni ere etorri naiz enuen nahi baina. Beraz ibili zera errege ustetan, lehenagore oitua zaudezu horretan. Parrandan pixa eginez mila bazterretan, banikoan egingo dut zer horren hanketa.
Eta orain kolpetik ondotik ansaka, neukera man beharko det katetik tiraka. Ba egidazu pixa zera aterata, asko etzaizkit bustiko luzea gauzkata. Gure harremana doa pixkana gainbera, nagusi ez dut joan nahi zurekin etxera. Naiz asko makienazun zure arabera, nere izenarekin oroitzen altzera. Babaizu txintxo zinean naiz nundik enekin, pentsa txakur hauekin eliteke jakin. Biankakoak, lauankakoak ez naiz tirakaekin, kontrakoa izaten da biankakoekin. Zure ustetan dezu Kristo boterea, baino animalientzat desberdin legea. Zukin joango naiz baino hau nahi dut ordea, eunero pentsua eta txabola hobea. Bat egingo dizut garaje partean, ta egongo zera loturik katean. Pentsua emango dizut ez dut apartean, tan geldituko zera hurrengo urtean. Beraz naiz zurekin oporretan joango, naiz ezautu nahi nitun hemengo ta hango. Ez baditut egiten nik nahiaina txango, kakanu ningo dedan ez dizut esango. Etorri unai eta Maialen. Hondartzatan, gero eta jende gehiago, arrisku gehiago, eta morala eta desentziaren izenean eta antolaketaren izenean arau oso zorrotzak jartzen hasi dira. Nun kokatu behar da, zer egin behar da, zer jartzi behar da, zer egin daiteke, zertan ibili. Eta kontu da, unai jarri dutela hori kontrolatzeko. Unai udara hontan, hori kontrolatzeko, aldi bateko lanak hartu. Eta halako batean konturatu da, Maialen karga-kargain da hondartzara iristen ari dela. Maialen hondartzara doa eta unai dago kontrola. Hemen nago lanean zintzo eta jator, zumila aurki eta sombrillarekin hor, bakoitzaren gatik zuk duzu euro bat zor, ta 3 euro dira amona babator, ta 3 euro dira amona babator. Nevera eta silla, sombrilla eta trago, ekarriko
Ura hemen egoten zantzu baino lehenago, ura hemen egoten zantzu baino lehenago. Ni baino lehenago hilda makina bat jente, hortxe zatoz tumbona tatu perruar bete, ensaladilla rusa etete, salmonela biztatik kutsatu daiteke, salmonela biztatik kutsatu daiteke. Alegitarrentzat da ez zure mesede, kuadrilla handian gatoz magina bat jende, salmonela balitza jakionen lege, itxaso zabala da libratzeko ere, itxaso zabala da libratzeko ere. Dena hartuko aldu baina itxasoak, aurrak kabitu ezin da dauzkazu besoak, alegikoak noski dira trastetxoak, Castellanos baldaki zure umetxoak, Castellanos baldaki zure umetxoak. Bai zuri burlaren bat botatzeko dina, hobe zaude isilik bestela propina, alegitarrak gera ta keja jakina, eta igual alfombra inglesak bagina, eta igual alfombra inglesak bagina. Enuke nahi zurekin kolpez aserratu, hondartzako legeen papertxo hau hartu, zenbaki bat badago mobilean sartu, ta itotzen bazabiltz horixe markatu, ta itotzen bazabiltz horixe markatu. Ta itotzen ez banaiz hau entzun serio, Donostiak bai baitu mila delirio, ez gera bueltatuko betiko adio, ta